Kaixo, Julian eta Maia gara, eta irakurri dugun liburua Harry Potter eta Sorginarria da, J.K. Rowling idazlea eta Elkar eta Salamandra argitaratzea. Liburu honek Harry Potterren abenturak kontatzen ditu. Hau bere osabaizekoren etxean bizi da, baina triste eta bakarrik sentitzen da, inork ez duelako maite bere etxean. Egun batean, bizitza guztiz aldatuko dion gutun bat jasoko du. Hogwarts eskolan onartu dutela jakinarazten diote gutun horretan. Eskola bitxi honetan lagunak egiteaz gain, magia egiten ikasiko du, eta ahalmen miragarriak dituela konturatuko da. Baina dena ez da hain ona izango izan ere, Voldemort mago maltzurrak bizitza korapilatuko dio. Lortuko aldu Harryk garaitzea? Narratzailea orojakilea da eta 3 pertsonai nagusi daude. Lehenik Harry, ausarta eta lagun ona, beti laguntzeko prest. Bigarren Hermione, hirukoteko neska, azkarra eta pinpirina. Azkenik Ron, taldeko pobreena eta baldarra. Orain liburuaren balorazioa egingo dugu. Alde batetik pertsonaiak interesgarriak iruditu zaizkigu, naiz eta betiko ezaugarriak izan. Bat izatea azkarra eta ausarta, beste izatea polita eta pinpirina, eta azkenekoa beldurtea eta baldarra. Bestalde, arazo eta ekinta kontatzeko modua entretenigarri iruditu zaigu, eta horrek liburua gogoz irakurtzera laguntzen du. Horrez gain, idazleak 2 variante erabiltzen ditu. Bata batua da eta pertsonaia gehienek erabiltzen dute, eta bestea bizkaiera. Hau egiteak ondo iruditzen zait, izan ere horrela irakurleak euskalki bereak ezagutu ahalko ditu. Azkenik kapituluak irakurtzerakoan intriga izten du eta horrek liburu azkar irakurtzea ahalbidetzen du. Eskerrik asko eta agur!